Egunon guztioi beraz, berriro ere. Euskaltzaindiak 100 urte, Euskara Batuak 50 urte. Horra hor besteak beste, Euskaltzaindia zergaitik etorri den, beste behin ere, Arantzatzuko bilgunera. 50 urte geroago, giroa erabat desberdina da. Duela 50 urte, Gipuzkoa osoa, salbuespen egoeran zegoen, askatasun demokratikoak debekatuta zeuden, eta euskara, jakina denez, ahul eta makal, inongo eta inolako laguntzarik gabe. Egun aldiz, euskara, Euskal Herriko lurralde batzuetan ofiziala da, eta gizartearen hainbat esparrutan erabilia. Zer esanik ez, duela 50 urte, Euskal gizartean euskara baserri eta arrantzale bizimoduari loturi zegoen. Egun, euskara kalean dago eta hiri bizimodua du. Duela 50 urte, euskarak egokitzapen sakona behar zuen etorkizuneko gizarteari erantzun aproposa emateko. Egun ostera, egokitzapen bide horretan urratz esanguratsuak gertatu dira euskararen aurrekuntzarako. Demografiaren aldetik ere, Pedro Dirizar euskaltzain ohorezkoak 1973 urtean beraz, 1978tik 5 urtera, zenbatu zituen euskaldunak, 600.000 gutxi gora bera. Kopururi gaur egun asko ugariagoa da eta zabalagoa da, Euskal Herrian ez ezik mundu osoan ere. Orduko etorkizuna egungo iragana da. Eta iragan horretan, nahita ez, euskararen historian batasunaren gertaerak bere biziko esanahia du. Gerra zibilaren aurrean aleginak egin baziren ere, gerra ostean euskararen estandarizazioan eta bat egite prozesuan, herriak izan du azken hitza, eta indarra. Eta horretarako Euskaltzaindia tresna ezinbestekoa izan da eta bada. Horretarako bildu zen duela 50 urte Euskaltzaindia Euskararen Akademia Arantzatzuko bilgunean. Eta horrela adierazi zuen Euskaltzainburu zen Manuel Lekuonak, egin beharreko lana, batasun lana, helburua nola nahi ere argi zuen, euskara batutzea, euskeraz errazago eta ugariago mintzatzeko da. 1978 urte hartan beraz, batuaren hasiera inzuzen ere Euskaltzaindia sortu eta 50 urtera izan zen, euskaltzainen eskabidez eta lehendik zetorren giroari, Baiona, Ermua, Eibar kasu eginez. Kontua kontu ez naiz ni luzatuko orduko hartan gertatutakoaz. Aurrera egintzen eta 10 urte geroago, Bergaran, Euskaltzainburu zen Aita Luis Villasantek ere bide beretik jardun zuen. Euskaltzaindiak 10 urte lehenago hasitako bideari buruz honela zioen. Orduan, Euskara Batu Euskaltzaindia bakarrik egin beharrete du? Hori ere ez. Herri guztia behar du parte hartu. Herri guztiaren lana da nolabait, baina Euskaltzaindia gidari dela. Bestei ere entzun behar diela, horixe baietz, eta hain zuzen hortarako da biltzarrau. Baina arau gidariak ematea berari dagokio, hizkuntzaren normatiba ematea berari dagokio, arau gidariak eman aurretik entzun. Eman ondotik zer gertatu den ikusi, erabaki hura baietzi ala aldatu behar den jakiteko. Hain zuzen biltzarra horretarako da. Horrexeitzik etorri da berriro ere Euskaltzaindia Arantzatzura. Euskara Batuaren 50 urte joan direnean, ibilbide horretan pausaldi laburra egin eta euskararen munduarekin gogoeta ondu, etorkizunean zer egin behar den era-erara hausnartzeko. Hausnarketa prozesu horretan, gogoratu desadan, Arantzatzu dela Euskaltzaindiarentzat erreferentziarik behinena. Sarritan,
izan gara hemen, Arantzazun. Baina bi data gogoangarriak ditut nik orain aipatu beharrekoak akademiarentzat. Lehena, hain zuzen ere Agirrebaltzatek gogoratu duena, 1968koa baino lehenagoa, 1956 urtekoa. Katakonbetatik, isilaldi luze batetik zetorren euskaltzaindiak, bere lehen ageriko bilkura egin zuenekoa. Gaur ahaztu samarra daukaguna, baina irakurri besterik ez da Arantzazu, orduko aldizkariaren kronika, kongresu horren kronika, eta Paulok esaten duenaren kontra ni pentsatzen nuen, konbentzituta neuan, Amarantzazuko Virginia gure patroia dela. Hor pixka bat, utzi nauzu zur eta lur. Euskaltzaindiari beti izaten zaio, ez daukazu himnorik, ez daukazu zer hori, besterik, ez daukazu banderarik, baina Ama Virginia patroia badaukagu, eta badirudi ezetz. Eta aktarik ez dagoenez, beraz, ona etortzeko erabakiaren helburuak argi daude akademiarentzat. Hasteko Euskara Batuaren ibilbidean jardun duten guztia gogoratzea eta omentzea. Eta nola ez, hasi, eginkizun ditugunak, Euskara Batua dela eta, aurrera ateatzea eta Euskara Batuaren hurrengo urtetako bide horria sartzea, ontzea. Jokoan bai dago horretan eta neurri handi batean Euskararen etorkizuna. Horixe da biltzar honen titulua. Arantzazutik mundu zabalera. Horixe ere, espiritu eta filosofia eta esan dezadan argi, akademiaren gogoa eta nahia. Euskaltzaindiak betidanik izan ditu bi arlo, Iker eta Jagon. Bitariko kezkak izan dituelako Euskararen barrunbean, bata Euskararen normatibizazioa, bestea normalizazioa. Bibiak, alabaina, bana ezinak dira eta batera landu beharrekoak. Egia da bilkura honetan gehiago arituko garela egun corpus planning delako horren inguruan, baina inolaz ere ezin daiteke alboan utzi bestea, alferri baita hizkuntzaren normatibizazioa, hizkuntzaren beraren normalizaziorik gabe. Horregaitik biltzar honen egitarauan aukera izango da besteak beste Euskara Batuaren nondik norakoak zabal-zabalik aztertzeko eta sedarriztatzeko. Gogo eta historikotik hasi, linguistikotik jarraitu eta sorkuntzaren alorrean bukatzeko. Hizkuntzaren estandarizazioa buruzko kanpoko esperientziak ere azalduko dira eta ororen gainetik euskalgintzan ari direnen ahotsak eta iritziak entzungo dira. Beroriek, zuek, egiten baduzue Euskara Batuaren eguneroko errealitatea. Zer egin eta nola egin beraz Euskara Batuaren eta oroar Euskararen esparruan hurrengo urteetan. Euskaltzaindiak argi du zein diren ardatz estrategikoak, bere gogoetaren alde batetik asmatu dituenak edo nolabait ondu dituenak, bere zereginetan sartu beharrekoak, eta Euskararen batasuna bultzatzeko orduan ezinbesteko ikusten dituenak. Euskararen zinezko gobernantza lortu nahi baldin bada 21. mendean. Norbaitek hala ere dagoeneko galdetu egin dezake zein diren euskaltzaindiaren dalako direlako asmoiek aurrekoak oinarri baitira Euskara Batuarentzat. Egunotan, areto hauetan entzungo ditugunak entzun ondoren, espero dut jarraibidea garatzeko aukera emango diguten ardaz batzuk argiago izango ditugula. Nik gaur hemen zerrendatuko ditut batzuk, gure ustez nahitaezkoa direnak Euskararen etorkizunerako eta euskaltzaindiaren zereginetarako. Lehendabizikoa, sortzetik daukaguna, Euskararen lurraldetasun osoa. Euskara bere osotasunean hartzen baitu euskaltzaindiak. Eta horrek eskatzen du, egoera desberdinak, egoera juridiko, politiko eta administratibo desberdinen gainetik,
hitzarmen, akordio, adostasun batzuen aldetik, euskararen presentzia areagotzea eta euskaltzaindiaren zereginak hain zuzen ere aurrera eramatea. Jakina, une honetan, guretzat estrategikoa da, Ipar Euskal Herrian alegin berezi egitea errealitate berrien aurrean. Baita ere, euskararen lurralde bakotsaren eragileekin lan egitea. Lurraldean lurraldeko erabakitzen direlako hainbat eta hainbat kontu euskara eta euskal kulturaren aldetik. Eta gure aldetik baita ere, esango nuke lurraldetasun horretan, gure helburuetariko bat dela, ordezkaritzak, Euskal Herri osoan ditugun ordezkaritzak alduntzea, potentziatzea, areagotzea eta guztion parte hartzea sustatzea. Bigarren lerroburu nagusia, zerbitzua eman eta emaitzak gizarteratzea. Euskararen inguruan dauden premiei erantzuna ematea, erakunde aholku emaile ofiziala baita euskaltzaindia, arau, gomendio, irispen, onespen, jarraibide eta osterantzeko bidez, eta argi gera bedi, ez gara arauzale fanatikoak. Eta baita ere, baliatuko dut aukera hori esateko, ez gara lehendik emandako arauak aldatzeko sale fanatikoagoak. Egungo baliabide teknikoak baliatzea, dudarik gabe, zuek izango zarete lekuko, kongresu honetan, euskaltzaindiaren lanak gizartearen sektore eta pentsamentu desberdinetara zabaltzea, nik esango nuke beharrezko eta premiazkoa, batez ere euskara bera beste ikuspegi batetik ikusten duten hoientzat, eta euskararen erabilera sustatzea, hizkuntzak estatus ofiziala izan dezan euskararen lurralde guztietan. Hirugarrena da, akademiaren erreferentzialtasuna bermatzea. Emaitzen bidez, gero eta erreferentzialago egitea, dekretu baten bidez lortu genduen euskara aholku, euskara kontuetan euskara aholku emaile ofiziala izatea, baina akademia dekretu horretan ezin daiteke geratu, akademia egunero berretzi egin behar du bere lan eta emaitzaren bidez, hain zuzen ere aholku emaile izate hori merezi duela. Gero eta parte hartze zabalago bilatzea tokian tokiko egileekin. Euskaltzaindiare baliabide linguistikoak edatu eta erabiltzaileak erakartzea, sare sozialen bitartez, bestelako baliabideen bitartez. Eta arartekotza eta bitartekaritza linguistikoa egunero lantzen dutenekin lan egitea, hemen aipatuak izan dira irakasle, hizkuntza teknikari, idazle, itzultzaile. Oie, baitira, gure arau, gomendio, irispen eta onespenen hartzaile eta hoiekin nolabait etengabeko prozesu batean konprobatu, egiaztatu egin behar ditugulako guk ematen ditugun hoiek. Laugarrena da, akademiaren ikusgarritasuna areagotzea komunikabideen bidez, baliabide berrien bidez, ospakizun honen bidez, baina beti kontuan hartuta ospakizunak ez direla ezer, ez badute balio, aurrera egiteko eta euskaltzaindiari errealitate berriak ekartzeko eta euskal gizarteari euskaltzaindiaren aldetik errealitate berri horiek esango nuke baliabide berriak erakartzeko. Garai, orain dela 100 urte emandako mezu hori eraberritzea, orain delako 100 urte emandako mezua eraberritze prozesu horren bitartez orduko balioak eta gaurko balioak gizarteak desberdinak badira ere behar dugulako, eta hitz batez esateko jendarte zabala erakartzea. Bada bosgarren lerro bat ere, eta da zientifikotasuna. Ingurune zientifiko baten barruan lan egitea, egitasmo, batzorde eta zerbitzuetan. Berme zientifiko osoz lan egitea eta ikertzaile berriak sustatzea. Euskaltzaindia garatzen dituen programa zientifiko eta akademikoen bidez, gero eta maila goragokoak izan daitezen euskararen lurralde osoan, Euskaltzaindia garatzen dituen programa akademiko edo egitarau akademikoak. Eta nola ez Silboresteari begira egotea baino, gure buruari begira egotea eta seigarrena aipatuko nuke akademikotasuna.
Osaerari eta araugintzari buruzko gogoeta sakonak egin beharko ditu eta egiten diardu Euskaltzaindiak 100 urte pasa, igaro eta gero. Barne kudeaketa ekonomiko dinamikoa behar dugu. Politika berria abiatzea gero eta prestatuagoak izan daitezen Euskaltzainekin batera Euskaltzaindiaren egunerokoa egiten duten langileak. Batzordeak garatzea, egitura akademiko eta teknikoa egoki uztartzea eta programa eta egitarau jakin batzuetan proiektuak izatea euskararen esparru osoa hartzen dutenak. Eta Euskaltzaindiaren osaeran disiplinartekoa aldeztea, egun hizkuntzalaritza barne, baina hizkuntzalaritza ez, hizkuntza baten bizitzan, disiplina askoren aditua baitira partaide eta kide eta aintzat hartzekoak, batik bat euskararen estandarizazioa. Euskarak funtzio eta zeregin komunikatibo berriak baititu gure gizartean orain arte ez ezagunak izan zaizkionak. Hitz batez esateko. Euskaltzaindiaren 17. biltzarrak garai berria markatu nahi du. Hain zuzen ere nork bere kerietan jardun beharrean elkarlan aritzeko deia egiten duena. Guztion artean egin behar dugulako etorkizuneko euskara batua. Beinola, euskaldun askoren gogoa ametsa nahiutza izan zenak nahi duzuena, alegia, euskara batuarenak 50 urte ditu. Norbaitek esan dezake menderdia pasatuta eta gero, dana eginda dagoela. Dana egina da. Nik aldiz egina den hori oinarri hartu eta eginkizun denari buruz jardun behar dugula uste dut. Euskara, hizkuntza guztiak bezalaxe, zerbait bizia eta aldakorra baita. Egundo ere ez dugu lortuko, egundo ere ez da lortuko, hizkuntzaren bizitasun hori, une batez bada ere, geldiarazi eta argazki ateratzea, foto finish antzera. Gurea filma da, bideo, taigabe mugitzen dena, eta gure lana da guztion artean hori segida egokia ematea, eta euskara ahomietan eta idatzietan dugula, etorkizuna bermatzea hizkuntzarentzat. Egungo realitateak markatzen dituen premia eta betebeharrak aintzat hartuta. Behar bada, hor dago keska eta koska, egun erronka espaita soil-soilean euskara batua euskalkia bikotea, espada izkera arrunta eta izkera bereziak edo berezituak bitasuna ere. Bidegintza horretan, euskara funtzioak areagotu ditu eta demografia datu du. Izan ere, hainbat euskaldunentzat euskararen referentzia bakarra euskara batua da. Hori ere ez da baztertzeko puntua eta seguru nago egunotan behin eta berriro aterako dela gure azalpenetan. Euskara batuaren bide horria formulatzen eta lantzen diardu egunero Euskaltzaindiak eta horretarako hainbat egitasmo ditu. Orain luze zabal zerrendatuko ez ditudanak. Hala ere, aurreko horiek gorabera, argi gerabili akademiaren bokazioa. Linguistika aplikatuaren aldetik urtetan batu duena gizarteratzeko eta euskara batu erabilgarriago eta onuragarriago egiteko ahaleginetan segitzea herritarren mesederako. Hizkuntzaren kalitatea dago hor jokoan eta akademiarentzat ezinbestekoa da euskararen kalitatea bermatzea. Euskararen lurralde guztietan. Egun duela 50 urtez bezalaxe baliabide berriak ditugu horretarako. Eta horiek erabili behar ditugu. Baina baliabide guztion gainetik lana euskaldunok egin behar dugu. Eta horretan, zalantzarik ez, gu guztiok, erakunde izan, zein norbanako izan, gu guztiok gara akademiaren, partaide eta laguntzaile. Bukatzera noa, hau esaten da, ondino 5 horri falta direnean, baina niri bakarrik bat eta erdi. Bukatzera noa, Euskaltzaindiak 100 urte, euskara batuak 50 urte. Aldi horretan Euskaltzaindiak lortu du zinezko komunitate zientifiko, akademiko eta soziala, kulturala ere esango nuke sortzea, eta bilbatzea euskararen eta euskal kulturaren inguruan. 88, hau da politiko batek egiten duen, hau da, zifrak eman, zenbakiak. 88 euskaltzain oso, 457 euskaltzain urgazle, eta 102 euskaltzain ohorezko izan dira gure historian eta badira gure realitatean. Horiek guztiak dira euskaltzaindia, guztiak. Akademiaren langilekin batera,
Eta zer esanik ez, gure ekintzetan partaide eta laguntza emaile diren erakunde publiko zein pribatu guztiak, Euskal Herria osoan zehar. Horiei eskerrak eta herriari eskerrak beti aintzakotzat hartu dutelako Euskararen Akademia aldi latzagoenetan ere, mendeurren oso batean zehar. Mendeurrena. Eta zer esanik ez, Euskaltzaindia bera, bere ongaitz eta argi ilunekin, eta halaber aurrera eramanez eta finkatuz, halako realitate batzuk, egun euskal kulturaren ezinbesteko referentzia direnak, dela euskararen estandar linguistikoa formulatzea, dela ikastolak, euskalduntze eta alfabetatze kanpainak, euskaltegiak, bersolaritza txapelketak, euskara tituluen alorra, literatura sorkuntza, itzulpengintza, horiek dira eguneroko jardunean euskaldun izateko bidea ematen digutenak, bazter utzi gabe irakaskuntza eta lanbideak. Mendeurrena. Mendeurrena eta etengabeko konpromiso eta engaiamendua euskararekiko. Aintzat hartuta, lurralde zein pertsona desberdinak, gizarteari zerbitzu emateko eta lan akademikoa gogo berritu eta sendoekin egiteko, teknologia berriak erabiliz eta euskararen erabilera soziala aldeztuz, euskarak berak, inolako lotzarik gabe egungo gizartea behar dituen funtzio guztiak bete ditzan. Hori guztia biztanda, euskararen eremuan lan egiten duten guztiekin batera, nazioartekotasuna ere alboratu gabe. Horra beraz, dema bizia, akademiaren eginak eta egitekoak gero eta erabilgarriagoak, onuragarriagoak eta ikusgarriagoak izan daitezen. Eta batez ere, wishful thinkings delako horretan bukatu ez daitezen guzti hauek. Eskerrak oro bat, arantzatzura etorri zareten guztioi, lan oparoa parkatu egin dezagun, eta bukatu aurretik eskerrak berriro ere, Frantzisko Tarrei. Euskaltzaindia, beste behin ere, abegikor eta amultzuki hartzearren. Az gaitezen lanean, ekin eta jarrai.